Eusko Legebiltzarrak gaur onartuko ditu 2022ko aurrekontuak. EAJak eta PSek batuta dituzten 51 legebiltzarkideen gehiengo osoarekin eta lehen aldiz EH Bilduren abstentzioarekin. Eusko Jaurlaritzak eta Euskal Herria Bilduk adostutako akordioaren arabera koalizioa abstenitu egingo da gaurko bozketan eta 253 milioiko aurrekontu aldaketak adostu dituzte. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean, eta mendik etartu bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Abenduak 23 ditu gaur, osteguna da, eta Hego Euskal Herrian datorren urteko aurrekontuak adosteko eta onartzeko eguna da gaur izan ere, Euskal Autonomia Erkidegoan ez ezik Nafarroako gobernuak ere bide emango die gaurkoan datorren urteko 2022ko aurrekontuei. Eta Nafarroako gobernukoaz gain, Iruñeko aurrekontuak ere izpide abenduaren 30ean izango dute osoko bilkura eta azkenean EH Bilduk atzera bota ahal izango du alkatearen proiektua. Izan ere, Garbine Bueno Zabaltzak, Jose Abaurrenaren ordezkoaren kredentzialak iritsi direla baieztatu da eta beraz proiektua atzera botako dutela iragarri du EH Bilduk. Navarra Sumako gobernu taldeak aurrekontuak aurrera ateratzeko prestatzen ari zen iruzurra ezin izango duela ezarri ziurtatu du koalizioak. Eta bestelako lerroburu nagusia gaurkoan, atzoko presidenteen bilkuraren ostean hartutako neurriak COVID-19 aurre egiteko. Neurri horien artean nabarmenena maskara kalean derrigor izatea, hori bai salbuespenak izango dituela iragarri zuen atzokoan Pedro Sánchez Espainiako gobernuburuak, besteak beste familiarekin egotea edota aire zabalean, baina mendian edo hondartzan ere egotea salbuespena izango da eta baita ere 1 metro terdiko distantzia egon badago ere salbuespena izango da. Dena den neurri hori ezarri bai, baina txertak eta indartzeari ere eman nahi izan dio Sánchezek adierazpen berezia, garrantzi berezia. Helburu berriak izan ere finkatu zituen. Urtea amaitu aurretik, 60 eta 69 urte bitartean dutenen 80% hirugarren dosiarekin txertatuta egotea. Portzentaje berean, 50 eta 59 urte bitartean dutenak urtarrilaren 24ko eta 50 eta 59 urte bitartean dutenak martxoko lehen asterako. Aurren txertaketaz esan zuen, otsailaren 7ko, 5 eta 11 urte artekoen ia gehiengoa, 70% lehen dosiarekin txertatuta egotea nahiko lukeela. Eta portzentaje berean, bigarren dosiarekin apirilaren 18rako horretarako, Sánchezek adierazi zuen militarrekin indartuko dituela txertaketa taldeak. Eta gobernu espainolak aire zabalean maskara derrigorrezkoa egin ostean Lakuako gobernuak oraingoz ez dituela neurri gehigarririk ezarriko adierazi du, baina Urkulluk ez du baztertzen, Iñigo Urkullu lehendakariak ez du baztertzen etorkizunean bestelako neurriak ere hartu behar izatea, hala nola edukierak mugatzea edota ordutegien mugak ere jartzea establezimenduetan. Nafarroak berriz COVID ziurtagiria edatzeko aukera eta asmoa agertu du. Eta bien bitartean positibo kopuruak goia jo du Hego Euskal Herrian, beste 4.600 eta 87 kasu antzeman dira Hego Euskal Herrian. Eta kutsatzei buruzko datuak inoiz baino makurragoak diren honetan, ospitaletako okupazioetan eragindako prezioa ez da beste garai batzuetan bezain bortizki handitzen ari. Hala eta guztiz ere badakezkarako tarterik izan ere gaur egun 423 pertsona daude gaitzak jota erietxeratuta Hego Euskal Herriko zentroetan. Eta halaber horietako 121 zainketa intentsiboetako unitateen dira. Eta egoera guzti honek are gehiago tenkatu egin du lehen arretako asistentzia, horixe bera salatu zuten atzokoan ELA, LAB, Comisiones Obreras, UGT eta Zatze sindikatuak, osasun zentroen atarietan egindako protestetan, Maitena Larrañaga Zatzeko kidearen hitzak.
Guretzako aldarrikapen nagusiak dira lehen arretaren apostu finko bat egin behar dela, osasun sistemaren ate nagusia den bezala bere lekua berreskuratzeko, estrategia argi bat eskatzen dugu, bai lan-kargak murrizteko, baita inbertsioak handitzeko eta baita ordezkapenak jartzeko ere, eta aprobetxatzen dugu deialdi finko bat egiteko herritarren plataforma eta mugimenduei gurekin, elkarrekin eta lerro berdinean lan egin dezagun. Eta ekonomia gaiei helduta, argindarraren prezioak goraka jarraitzen du handiztako merkatuan egunetik egunera. Gaurkoan atzo baino 6% garestiagoa da argindarra. Bataz beste, 393 euroan ordainduko dugu megabat ordua. Ordu tarterik garestiena arratsaldeko 7etatik 8etara bitartekoa izango da. Baina dena den 400 euroren langa mantenduko da goizeko 8etatik gaueko 10etako tarte guztietan. Eta besteak beste, argindarraren prezioaren gorakadaren ondorioz, nekazariek ohartarazi dute sektorerik gabe gelditzen ari garela Hego Euskal Herrian. Datorren astean mobilizazioak egingo dituzte hegoaldeko hiriburuetan kostuen igoerak ito egiten dituela salatzeko eta administrazioei elikadura katearen lege berria aplika dezatela eskatzeko. Esan bezala eta ikusi duzuenez nekazariek beraien egoera salatu dute, euren hitzetan sektorerik gabe gelditzen ari gara Hego Euskal Herrian. Xehetasun guztiak emateko pantailaren beste aldean dugu, ENE sindikatuko kidea den Garikoitz Nazabal, eguerdion. Kaixo, ez dugu ondo entzun, badirudi arazoak ditugula. Saiatuko gara berriro ere konexio hori berreskuratzen eta nekazariek jasaten ari diren egoeraren berri emateko Garikoitz Nazabalekin berriro ere konektatuko dugu aurrerago. Eta bestalde, beste gai batzuei helduta, 11 taldea Gipuzkoan kokatzen den Oñatiko Naturreskolan izan da. Ingurumena eta honen arazoak ezagutzeko hainbat aukera ematen ditu eskolak. Oñatiko natura eta giza jarduera ezagutzeko aukera ezin hobea da Aizkorriaratz Parke Naturalaren ondoan kokatzen den naturreskola. Udalaren helburua guztiz pedagogikoa dela nabarmendu digu Asierrira eta Oñatiko ingurumen zinegotziak. Uste oso garrantzitsua dela herritar orok ezagutzea zer dauken bere ingurun, balion jartzea ingurun daukena, eta kontzientzia sortzea balio handi hori mantentzen saiatzeko, ez? Eta ni uste horretarako erraminta oso erabilgarri dela. Hemen 4 hezitzaile ditugu, ondo ezagutzen duena gure ingurua zer dan, eta horren lanketan dabiltzenak egunero. Ingurumena eta honen arazoak ezagutu eta lantzeko aukera zabala eskaintzen dute Oñati eta Aizkorriaratz Parke Naturalean egiten dituzten irteerekin zein instalazioetan burututako tailerrekin. Adin desberdinetarako, bai aurretatik hasi eta nerabek arte, ikastetxeekin batera koordinazioan, gai desberdin askoren inguruan, bai jendie mendi irteerak, erreka ingurutan irteerak bai, bertan tailerrak montatzen dira, ogia egiten erakusteko, papera egiten erakusteko, hegazti behaketak, oinaten ditugun ekosistema desberdin guzti hauek aztertzen dira, bertatik bertara. Hemen Aizkorriaratz Parke Naturala hemen bertan daukeu, eta hori aprobetxauz, irteerak ere egiten dira, bai Aragotz ingurura, Arantzazu ingurura, eta bueno, egesan zer eskaini asko daukegu. Ikastetxetako gazte, aurre eta gazte aparte, herritarren ere zabaltzen da nola, jardunaldi desberdinak oten die urtean zehar, bai ingurumen jardunaldik, bai ura eta erreken astea, eta horren barrun, bai erakusketak diala, horiek ja, kulturretxen egiten dienak, bai mendi irteerak, hitzaldik eta bar, horre berak naturreskola bertan presente dago, berak gidatutako izaten die eta hori ere izaten da herritarrekiko beste eskaintza bat. Zergatik esango nuke Oñatiko naturreskola desberdintzen dela beste askotatik,
eraikin honetan, eraikin handi honetan, dauzkeulako gela desberdinetan, ekosistema desberdinen erreprodukzio batzuk, dioramak deitzen zainak. Eta animalia askoren, bai bisikautako edo gezurretazko erreprodukziok bertan ditugu, ez? Bertatik bertera ikusi ditzazkegu, orduan. Hau oso garrantzitsua da aurrentzako eta nerabentzako eta bertatik bertara ikusi dezakezulako okil bat nolako dan edo azkonarra nolako dan, eta, nik uste eskaintza oso interesgarria daukeula alderri hortatik. Eraikina 3 urtez birgaitzen aritu ondoren guztiz eraberrituta inauguratu du udalak. 3 solairuz osatua da, orotara ia 1000 metro karratutik gora ditu eta gela bakoitza tailer ezberdinetarako egokitua dago. Birgaitze hau egitea erabaki izanen, hasieratik pentsa izan zen, eraikin eta zerbitzu honekin, bere izaerarekin akordez zigoan era batera izan martzala, ez? Eta hori zein izan da, oinarri bezala hartu die bioeraikuntzako teknika desberdinek. Horien artean azpimarratu ditu fatxada nagusian lastoa eta egurra erabili dela isolamendurako, zelulosa insuflatua gainontzeko fatxaden betegarri bezala. Barnealdean kortxoa erabili dute zoruan eta zokaloetan, hau ere isolamendurako, kasu honetan ezetasunetik isolatzeko. Argi naturala sartzeko obra bat eginda, berotzeko aerotermia eta biomasa erabili dira eta azkenik komun lehorrak jarri dituzte. Teknika desberdin hauek eta horretaz gain, bai erabili den materialak, bai pinturak edo oditeria eta hau material ingurumenakin alik eta errespetu gehien dukien materialak erabiltzen. Natureskolaren fase berri honetan urtean zehar herriko talde eta elkartekin elkarlanean antolatzen dituzten ekintzetan parte hartzera animatzen dituzte herritarrak. Aurrera begira, datorren urtean, otsaileko ingurumen jardunaldietan, egingo duguna da ate ireki batzu ordutegi zabal batekin eta herritar guztiei, bai ikastetxeei, eragile desberdinei zuzenduta. Berriro ere ekonomia gaiei helduta esaten genuen Euskal Herriko nekazariek beraien egoera salatu dutela, protestak iragarri dituztela datozen asteetarako eta ohartarazpen bat egin dutela Euskal Herrian sektorerik gabe gelditzen ari dela diote. Garikoitz Nazabaleneko sindikatuko kidea da, eguerdion? Eguerdion. Esan bezala, egoera zaila da bizitzen ari zaretena, pandemiaren eraginez, San Tomas bezalako azokak bertan bera gelditu dira, argindarraren prezioaren igoerak ez duetenik, nola egiten ari zarete aurre egoera guzti honi? Ez da aurre egitea posible izaten nahi dan, edo beste gabe sortzen nahi dan peajea asumitzen nahi herri bezala, sektore bezala, ez? Azkenen, azokak eta bertan bera gelditzek baserritar batzuntzako salmenta puntu batzun falta sortzea dakar, azoka garrantzitsua asko, eta luzatzen nahi da. Baina orokorren gertatzen nahi zaiuna sektore bezala arazo estrukturalagoa da, ez? Eta orokorren da baserritarrak bere gainkostuk ezin dizkiola orokorren sektore bezala eta azpisektore praktikamente danetan bere produktuei aplikatu, ez, beste sektore batzuk egiten duten bezala. Oso ohikoa da gaur egunean, danak itzetia, argindarra io da, hidrokarburoak io dira, ez da izar, orduan edozein produktu X, galestiago dau. Eta sektorean urtebete baino gehiago da, olako denoi galesti juzaizkiun insumo horietatik aparte, batipat zerealan prezio gorakada bildurgarri batzuk eduki dituenak, ez? Prestan espekulazio ariketa garelako, mundu mailako arrazoi ezberdinak, arrazoi deitu baldin badakioke, baina gu sufritzen nahi ganak, ez? Eta batipat hori abeltzaintza sektoreetan. Eta urtebete baino gehiago kargaik asumitzen nahi dena, baserritarrak geok gehala, ez? Askotan gure produktu gainkostu hori tokatzen zaion prezio goeroi inputatu ezin ditugulako. Eta zer eragozten du prezio horien igoera egitea? Izan ere, ekoizpen kostuak igo dira, baina oraintxe bertan zuen produktuak prezio berdinean saltzen ari dira, ezta? Bai, produktu igual egontzeiken igoera txikin bat, baina orokorren mantendu die. Nik
personalki esateko itxura bat badet, baserritarrak eta sektore bezala, pertsona konkretuta sartu gabe, sektore bezala, gure produktua saldu baino gehiago gure produktua erosi egin izan digutela, ez? Eta nolabait askotan elikagai kateaz hitz egiten danen, beti hitz egiten da erderaz esaten dana el eslabón más débil edo kate mailaik ahulena baserritarra dela. Askotan oso galkorrak dien produktu pila batekin ezin dituzunak alboratu, almazenatu eta bertan egongo die eta orduan bere prezioan eta arte horre ukiko dut. Eta orduan egoera horrek bultzatuta eta gabezi estrukturale asko, askotan agintzen den preziotan ematera nolabait kondenatuta, ez? Osea, eman edo bestela nahi badezu eon edo te lo comes con patatas. Orduan, sektore orokorren ez gala gauza tokatzen dien preziok defenditu ahal izateko, ez? Eta hor pixo handi dauke askotan bitartekaritzan aitzen dienek, bai norbanako, industria eta zer esanik ez saltoki edo distribuzio katek. Azkenen dauken indar edo posizio predominante esango gendukena bildurgarria dalako. Eta orduan, askotan behaiek die prezioak markatzen dituztenak esaten dena oinarrian edo en origen eta ez alderantziz, ez? Behetik gora izan beharko luken bezala, behetik gora esan nahi dut, ekoizpenetik baserritar kobratu behar duenik eta urrungo kate mailek, bakoitze bere bidea jorratu, ez? Iten da alderantziz, aipatzen da askotan batipat distribuzio kateekin ikusten dana, alkarrekiko kriston burrukak egutzen dituzte, bai ofertak, behan kompetitibidade kontu horrekin, eta azken baten, baina bai, burrukaen behar dute, baina beraiek galdu partez, atzetik da nahi galdu araziz, ez? Eta horren biktima izaten nahi ga. Elikaduraren katearen legea ere aipatzen duzue, horren moldaketa ikusten duzue beharrezko, zenolako neurriak edo beharko lirateke, zenolako aldaketak? Hemen, merkadu librean izenen astakeri pila bat iken die, baina bakarrik jarraipen egiten zaie edo zigortuk izaten die praktika konkretu batzuk. Urteak damazkio, erderaz benta perdidas esaten dana salatzen, askotan hori ofertan eta dinamika hortan, produktu asko indie banalizatu eta ejemplotako gehien nahi izan du deune esne izan da oso adibide nabarmena dalako, ez? Preziotan estankatuta eta oinarrizko eta hain ezinbestekoa dan produktu bat etxe guztietan faltaik eduki beharrezpona, alege bere garrantzigatik elikadura mailan, nolabait balio gabetu, banalizatu egin da. Eta lehen esaten duen ariketa egiten baduzu, linealetan burruko hori beherantzakoa, eta gero hortik atzerak kendu zuen, tartan daun industriak eta bakoitza bere zatiak kobratu behar ditu, gelditzen danetik ordaintzen zaio baserritarrai, ez? Eta aspaldi insostenible da egoera bat sortuz, kostuk ezin kubritzeraino eta ja ze esanik ez, soldata bat ateratzera, ez? Kosteak kubritzea ez badia. Orduan, elikagai katean reforma onartu den horrekin eskatzenean, osea, aplikazioa ja. Ze esan nahi du horrek, behar ditula erreferentzizko prezio batzuk, ekoizpen kostuz azpitik ezin saldu ahal izateko, jende ez dezala ezki ulertu, horre dauken garrantzia da, nola askotan erosi egiten zaion, eta ezautu jo, inkluso hartzai sektorean eta industria batzun praktika oso abusiboak produktorekiko, baina kontratuetan jartzen zen, este precio garantiza que se cubren los costes de producción. Abeltzaina, crees que no, firmatza obligatuta da, nola esateko, nahi badezu hau dagozu eta bestela ezarrez. Orduan, hor badaren agentzi ezberdinek bere etxeko lanak egin behar dituztenak, ez? Eta orduan, lege horren onarpena, reforma hori Madrideko urrats bat da, proiekzio edo nolatxe helburu teoriko batzuk planteatzen dituna, baina nahi du praktikara ematea eta hortago beharko dira lekuko administrazio bakoitzeke, bai, behar ditun Arikoitzen Azabal galdu dugu, baina, berak kontatu digu, bai, bazaude. Horren aurrean eta adierazi duzun egoera guzti horren aurrean protestak egingo dituzue beraz datozen asteetarako, izan ere etorkizunan nola irudikatzen duzue hitz gutxitan? Beltza. Nahiago nuke positibo izan eta gustatuko ditzea, eta ikusten dut aukerak badaudela gauzako hobetzeko, baina egin behar die. Eta gaude, uste dut, inflexio puntu larri baten herri bezala. Ze nik adibide bat jartzenean atzoko mobilizazioan ondoren antatu zien sakoi pixkat jabetzen saiatzeko, ez? Urtebete pandemia eta virusa zazgia izketan, baina oindalo urtebete aztu baldin bazaio, kriston kaosa sortu zen eta komuniko paperaz akordatzen ginen, ez? Olako egoera baten aurren mugak isten baldin badie edota
txiki hon esan da, ezin jasanezko egoera daukela transporteak 15 greba bat planteatuko baldin baluke, ejerzizio bat norbeak, bat poblazio hain handi duzun herri askotan eta hiriburutan, zer jan behar da. Azken baten, gabeziak generatuz damazkiu hamarkadak, eta gaur haidi industriak esan ez, eski igual urtetan eman den dinamika Txinan produzitu eta honen ekarri bukatu behar da, eta bertan ekoiztu behar dugu. Hamarkadak damazkiu elikadura buru jabetzaz izketan, eta hortarako bai alabai ekoizleak behar die, eta hor, gizarte bezala eslaboi guztitan, benetan lan egiten da hoi aldatzea juteko edo itzulera gabeko egoera baten egon gaitezke. Zari orokorren esnebeia dauzkena eta ekentzeitunak ez ditu berriz hartzen. Txalak izentzen ditunak aragiterako eta pentsukin ja ezin dalako eta kosto inputatu ezin dela txegorrak gizentzei uzten badio, normalen ez da berriz gizentzen hasten. Eta hor urtetako dinamika da makiu zentzu hortan. Gariko Itznazabal, bai, Ene Gipuzkoako presidentea, eskerrik asko zuen egoeraren berri emateagatik, gertutik jarraituko ditugu protestak eta animo asko. Eskerrik asko zuei. Eta gaiz beste eginda, kulturari atea irekiko diogu gaurkoan, Irati Agirre-Azkuenaga aktorearen eskutik, egunero ia legez, astero legez, kultur proposamenak ekarriko dizkigulako, hurrengo egunetarako, eguerdion Irati? Eguerdion, bai, leire. Esaten genuen bezala, kultura ere ez da faltako, urtearen azken aste hauetan, horren isla da alde batetik 150 gramo jaialdia Gasteizen. Bai, hori da, 10. edizioa dute aurtengoa, eta Montermoso kulturgunean egingo dute datorren asteartetik ostegunera, hau da, abenduaren 28-tik 30. Beste urte batzuetan, espazio publikoetan eta egin dute, baina osasun egoera dela eta aurten Montermoso jaurekin edo kulturgunean egitea erabaki dute, ez? Hau da, programazioa guztia bertan egitea, eta bertan izango ditugu, egia esan mota askotako arte eszenikoa, dantza, antzerkia, performancea, zirkua, eta batzuk gazteleaz, beste batzuk euskeraz. Aipatzekoa da, El Mono Habitado eta Pez Limbo konpainiak direla, Gasteizko udalarekin batera, egitasmoaren bultzatzaile nagusiak, eta lehenengo gunean, asteartean adibidez, Goitibera izeneko antzerki konpainiaren Amatzik Dizit izeneko antzeslana ikusteko kere izango dugu, euskerazko antzeslana. Esango dugu, Guda Zibila emakumearen papera osagoko tradizioa horrelako lanak lantzen dituela antzeslan honek, Saioa Iribarrenek idatzitako antzeslan honek, berez bere familian gertatutako istorioa berreskuratzen du, baina beste hainbatetan bestela milaka familiek garai horretan bizi izandako azarpenak eta kondenak eta ditu abia puntu. Polita da egia esan, Goitiberaren hau aurretik ere egin dute Bilbon eta antzerki fisiko asko erabiltzen dute, bertako antzesleek eta modu oso kreatiboan kontatzen dituzte, beste batzutan, beste bide batzutatik ere jaso izan ditugunak, ezta? Bestelako proposamenarekin datorra adibidez, tartean konpainia, tabernaria izeneko bakarrizketarekin, ostegunean izango dugu ikusgai, ikusi dut horre irudi bat jarraitu zuela, eta orduan, uste dute merezi duela komentatzea baitare, Mikel Martínez da protagonista bakarrizketa honetan, Patzotegeriak idatzitako testuan. Eta, oraingoan ere oso proposamen kreatiboa da, azkenean ez dalako sekuentzia kronologiko baten bitartez ez dizkigutelako gauza kontatzen, bestera batera kontatzen dizkigute, kasu honetan tabernari batek, abezeroak bilduko ditu bere inguruan kaina bat ondo botatzeko instrukzioak emateko helburuarekin, baina gero ikusiko dugu zelan tabernariaren beraren zalantzak, desioak, beldurrak eta gai sozialak baita ere agertuko diren. Beraz, Gasteizen plana egiteko, ia esan, badaude antzeslanak, badaude performanceak, badago egitaragoa datorren astean. Eta estreinaldiak ere izango dira, biharrekoan esaterako Bira kulturgunean Istanbul, Lutxo Egiaren azken lana. Bai, gaur bertan estreinatuko dute Bira kulturgunean Lutxo Egiak idatzitako obra hau, 7:00 aurrera dena ondo bidean, eta, oraingoan, edo Istanbul deitzen denean antzeslan horretan, hegazkin bat hartu eta etxera itzultzeko bidean dagoen kazetariaren istorioa kontatzen du antzeslanak, ezta? Obra honek berez barreari bide ematen dio, horrela azaldu du Lutxo Egia zuzendari, berak idatzi du eta bera gidoilari nagusia, baina gainera kritika eta hausnarketa ere egin nahi du, ezta? Berez protagonista Jokin Gorostiza izeneko kazetari bat da, Kroazian egon da errefusiatu kanpamendu batean egun batzuk
lan batzuk egiten, bertan egotetik dator. Istanbulen egiten du geldialdia hegazkinak, bertan hartzen du hegazkina, eta hegazkinera sartzen denean ikusten du bidaiari guztiak gizon burusoiak direla, ile txertaketa bat egitetik datozenak. Beraz, ikusten dugunez, planteamenduak badauka umore punto bat, ezta? Baina berak azaldu duen bezala, ez da barre egitea bakarrik, hunkitzeko momentuak ere egongo dira, eta azkenean lan honen oinarrian dagoena migrazioaren gaia da, ezta? Elutzo Egia Lanaren ekoizle nagusi eta idazlearen arabera, azkenean Europar gisa ere gure buruari egiten diogun begirada kritikoa da. Berak elkarrizketapean azaltzen zuenez, Istanbulek berak beti izan du transkontinentea edo transkontinentalitate izaera, ezta? Azkenean horre dagoelako Europako eta Asiako pasabidean, baina Afrikako korridoreatik ere hortik pasatzen da. Orduan gaur egun zelan bihurtu den transplantearen edo hiriburua mundu mailan. Orduan hortik ere begirada kritiko bat jaso nahi zuen. Oier Gilan egongo da aktore lanak egiten, ikuskizun literario musikal honetan, eta musikarietan Unai Pelayo Pelak, zango da, Elena Ramirez eta Telmo Tenor. Eta esan bezala, migrazioari buruzko lana da, eta aipatzeko da Lutzo Egiak berak gidoia, esaten zuen gidoia idazteraken, edo gidoia idazten hasi aurretik atzurin dagoen migrante kanpaleko batean eman zituela hilabete batzuk laguntzen, eta abar, eta gidoia hasi aurretik ez zituela bertakoak ezagutzen, baina amaitu dela bertan lo egin duten migratzaileak ere ezagutzen, eta hori ere badela gure errealitatea, hori ekarri nahi du baita ere antzeslan honetan. Horiexek bi proposamen, askoz gehiago ere izango dira datozen astetarako, baina denborarik gabe gelditu gara, Iratia Agirrazkoenaga, eskerrik asko proposamen hauek emateagatik eta horrengo arte. Ondo, eskerrik asko zegoen bai. Eta egunero legez, ostegunero legez hobeto esan da, musika zuzenean saioaren saio berria izango da gaurkoan ere, hemen 11 telebistan, arratsaldeko 8 eta 4 eta baita ere errepikapena gaueko 10. Koldo Otamendi, eguerdion? Eguerdion. Zer dakar gaurkoak? Gaurkoan ere saio monografiko izango dugu, eta gaurko protagonista, Jon Maia, bertsolari, abeslari eta kantaria, kantu bat gara disko liburuarekin. Horixe, ez da, ibilbide luzeko musikaria, 30 urteren ondoren, letrak jartzen hasi zenetik, hainbat talde, euskal taldei, oraintxe bertan, berak argitaratu berri duen azken lana da, liburua eta CD-a, eta horren gainean ere luze hitz egingo duzue. Bai, hori da, Jon Maia 18 urte zituela egin zituen Neu Gorriak taldearentzako lehen letrak, gure jarrera diskorako, eta geroztik 100 kantu idatzi ditu, batzuk bere taldeentzako, Kariadeko Benta, Ezurbeltzak bezalako taldeentzako, baino baita ere Sociedad Alkolika, Betagarri, Zaldi Bobo, Gozategi, Imuntzo eta Beloki, Gari eta hainbat musika taldeentzako letrak egin ditu, eta esan daiteke oso kronista hona izan dela azkeneko 30 urtetan gure herrian musikalki pasadena kontatzen, ez? Bai, baina ez ditu soilik letrak egin beste talde batzuetarako, berak ere izan ditu beste hainbat talde, eta ibilbide luzea izan du, eta musika zuzenean saioan horren adibide garbia ikusiko dugu, eta sakonean ezagutzeko aukera emango diguzue. Hori da, luz eta zabalitzen dugu pixkate letrakintza, nola sortzen ditu letrak, nola idazten ditu, nola moldatzen du bere idazkera musika talde bakoitzarentzako, berak aipatzen du ez dela gauza bera Sociedad Alkolikarentzako letra bat idatzi, edo Betagarri talderentzako, edo Imuntzo eta Belokirentzako, ez? Orduan, bera beti jartzen da artistaren buruan, artistaren gorputzean jartzen da, eta idazten du musika talde horrek transmititu beharko lukeen kantu bere erara moldatuz, ez? Jo letrak anitz egin ditu asko eta asko, segurazki jendeak entzuten dituen ez daki bereak izango direla, esaterako Gozategiren Mostezu musutsuek klasikoan, irekin izena un kantu hori berea da, Aurrera Altsaxuko letra ere azken garaian berea da, Kainakairentzako ere letrak egin izan ditu, Garirentzako, eta orduan gure buruan dauden letra pila bat, kantu pila bat, bere burutik atera dira ere, eta bere boligrafotik bere garaian. Jon Maiaren monografikoa beraz, gaurko musika zuzenean saioan Koldo Otamendi, eskerrik asko gurean izatagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara, elkarrizketaren tarteari bide emateko, gaurkoan koronavirusaren egoera aztertuko dugu, eta baita ere atzokoan erkidegoen presidenteen batzarrean hartutako neurriez arituko gara. Orain arte.
kutsatzen gorakadak ez du etenik Hego Euskal Herrian. Pandemia hasi zenetik positibo kopuruak inoiz ez zuen gainditu 4.000 positiboren langa, eta gaurkoan soilik Euskal Autonomia Erkidegoan 4.007 positibo antzeman dituzte. Gauzak horrela, estan beharra dago baita ere, ospitaleran dagoen presioa oso bestelakoa dela, aurreko olatuekin konparatuta. Ospitalen presioa oraintxe bertan 423 lagun dira Hego Euskal Herriko zentroetan gaitzak jota, eta horietako 121 daude zainketa intentsiboetako unitateetan. Egoera honen aurrean, Hugo Maior, Ikerbasqueko ikerlariak ezan digu, txertoen eraginkortasuna azpimarratzekoa dela egoera hau azaltzeko. Hor, argi ikusten da, gairean geratzen da, txertoen eragina, bai, ze garai horretan kutsatzeko puronekin, egunero 40 pertsona hiltzen ari ziren, UCIak guztiz saturatua zeuden, eta gaur egunez, orduan txertoa badu bere lana. Baina, gertatzen ari dena da, badirudila txertoan bakarrik oinarritzen ari garela birusari aurre egiteko, eta beste neurri asko bertan bera utzi da, ez? Duela urte bete adibidez, bat zeuden muga asko, bat zegon toke de queda, bat zegon zenbait gauza itxita, eta horren bitartez mugatu zen birusaren edapena. Orain gauza guztioik ez daude martxan. Txertoa dakagu, babesa ematen digula, baina ez da uneko egun. Orduan, birusari bidea ematen badiagu, transmisio kateak mantentzen badira, eta ez badan nahikorik egiten horiek etetzeko garaiz, zabaltzen ari da. Ez kontua da, gaur egungo egoerari ea bere kabuz buelta emango du, edo zerbait egin beharko duen, ze bestela igual, mendiki aste batzutara, iruko iztu egingo da inzidentzia, ez dakigu hori. Ikusi egin da, segun jendeak zer egiten zuen, igual posiblea dela, naiz eta neurririk ez hartu momentu batean buelta eman, baino ez dakigu hori gertatuko den edo ez, eta iruko iztuko balitz, ez da bakarrik kasuak ez, gero ospitaliratzeago doaz gora, eta orduan ikusiko genuke egoera txarrera joango dela. Adinka, inzidentziak edo, tasak adintarte bakoitzan juten ziren jeisten, txertatzen ziren arabera. Orduan, orain ez udaran izan zen gazteena, orain dikan txertatu gabe zaudela, orain da umeena, txertatu gabe daudelako. Horrek lagunduko du, lagunduko du edapena neurri puntu bateraino etetzeko. Baina badakigu esan dugun bezala txertoek ez dute 100%ean ekiditzen kutsatzeak ez, izango da 160 edo aldaera berriarekin igual berauko. Orduan ez du guztiz, ez da gako izango gauzak guztiz aldatzeko lagunduko du, baina beste gauzak ez baditugu egiten kutsatzekateak etetzen diela ziurtatzeko, ez dut uste horrekin bukatuko denik pandemiak. Hain zuzen, intzidentzia altuari aurre egiteko atzokoan bildu ziren Autonomia Erkidegoetako presidenteak telematikoki Pedro Sánchez Espainiako gobernuburuak deituta neurri bateratuak hartzeko, eta zalaparta handiena sortu duen neurria izan da maskara kanpoaldean derrigorrezkoa ez hartzea. Izan ere asko dira esaten dutenak neurri hori ez dela eraginkorra, ez duela oinarri epidemiologikorik hainbat zientzialari barne. Sánchezek baina kontsentsu handiko neurria izan dela adierazi zuen atzokoan, eta izan ere hain justu Inigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakaria izan da aste honetan neurri hori premiazkotzat jo duenetariko bat. Hugo Maior, Ikerbasqueko ikerlariak dio kanpoaldean baino barrualdean eremu itxietan jarri beharko litzatekeela arreta. Azkenan, birus hau arnasketa sistemaren bitartez doa, norbait kutsatua badago botako du hitz egitean airean, eta distantzia gertuan badaude kutsatzen bota batzu dela gotikolan bitartez, baina leku aireztapen gabeko leku batean airean geratzen da ere, aerosoletan. Orduan horrekin modu indirektoan bada ere, neurtu daiteke zenbat aerosol edo zenbat birusa egon daiteke, batez ere orain bezalako momentu batean, inzidentzia hain altua den momentu batean, eta horrekin aireztapena ziurtatuz, virus horiek, virus partikula horiek kanpora atera daitezke, eta hori da nolabait neurtzeko eta jakiteko. Pasearekin nahi danek ditu da kutsatzak egotea barneko lekutan. Baina badakigu distantzia mantenduta barneko lekuetan aireztapena nahiko badago, eta da kasua orain nahiko balore bajoan dago lan neurgailua, badakigu kutsatzeko arrisku oso txikia dela. Orduan bada modu bat jendeari eragotzi beharrean leku
batzutara sartu, da leku horiek seguruagoak egitea, ez? Eta hori da Asturiasen apostua egin dute, zatea ez diogu inori eragotziko sartzea, baizik eta lekuak seguruak egingo ditugu. Eta hori bada modu bat, bai, kutsatzeak asko ekiditzeko, ze badakigu barne lekuetan, 20 aldiz kutsatze gehiago ematen direla, kaleetan baino, eta hori lotuta dago batez ere, aireztapen nahiko ez egoteagatik. Eta birusaren edapena kontuan hartuta lehen arretan somatzen hasia da dagoeneko presioa. Atzokoan sindikatuek elkartaratzeak protestak deitu zituzten osasun zentroen atarian, hain zuzen egoera jasanezina dela salatzeko, lankarga handiak dituztela eta baliabideak eskatzeko. Hugo Maior, Ikerbasteko ikerlariak ere fokua jarri du, pandemiak izaten ari duen ondorietako bat bada lehen arretaren egoera, saturazio hori, eta baita ere hitz egin digu txertoaren errefortzu dosiaren eratzeaz. Kigu kutsakorragoa dela, hori agerian dago jaz, eta oso azkar eratzen ari da, Ingalaterran ari esaten, segun zonalde batzutan, kasuen erdia badala ja. Orduan, kutsakorragoa denez, horrek tentsionatuko du azteko lehen arreta. Ze hor biak, kasu asko hartzeko gaur egun nahiko arazo dituzte, beste gauza, behaien eguneroko lan egin alizateko. Hospitalizazio eta hildakoekin informazio hori oraindik ez dakigu, horiek beti pixkat atzerago datoz, hospitalizazioa 7-10 egun, segun larritasunekoak, hildakoak 2 astetara, orduan datu horiek oraindik ez daude depuratua nahiko jakiteko hilabete baino gutxiago pasa delako. Orduan hor, baina deltarekin bezala, adi gomerreak, kontuz biliberriak, transmisio kateak etetzeko, geroz eta kutsatze gehiago, arrisku gehiago, nahiz eta hain larriagoa ez izan, baina hala ere, kasu gehiegi badaude, arazo bat izango dugu, ez? Eta txertoei buruz dakiguna da, antigorputzen aldetik behintzat, babes gutxi ematen digula. Baina badaude bi parte, ez? Babesa txertoen bitartez irakasten diogunen gorputzari, irakasten diogu garatzeko antigorputzak, baina gero ere badago resposta humorala ere, dala resposta zelularren abarkatu. Eta hortaz oraindik gutxi dakigu, ze komplikatuago da hori esperimentuak eta egitea, eta orduan ikusi beharko da, benetan mundu errealean ze gertatzen ari denez, eta jendea gaixotzen ari den asko, eta hori ospitaleko presioarekin ikusiko dago. Omikronen aurrean, 2 dosi oso gutxi dela, ez duela nahiko babes ematen. Eta 3 dosikin orduan igotzen dela. Ez da igotzen euneko unera ere, igotzen da, deltarekiko 2 dosiekin geneukan babesa emateraino. Orduan, hori behintzat da neutralizazioa ikuspegitik, eta horrek gero gaixotasun larriarekiko igual hobeago dira emaitzak, ez dakigu oraindik, baina itxura du nola nahiko ezberdin den birusa eta eskapatzen da gehiago txertoatik, nahiz eta guztik ez egin, dosi estra batekin, gorputza pixkat babes handiago daka. Ez dakiguna da, horrek ere, hemendik hilabete batzutara, oraindik beste dosi bat beharko den edo ez, hori oraindik ez dakigu eta arrisku hori dago, ez, koronavirusekin, badirudi gaitasuna dakatela, sortzen dugun babes horri alde egitea, denborak esango digu hori. Testu inguru honetan, Hego Euskal Herrian indarrean dauden neurriak errepasatuta, hori ezek izango lirateke txertaketarekin jarraitzea, aurrera jarraitzea, eta bestetik COVID pasaportearen ezarpena, bihartik aurrera ere maskara kanpoaldean derrigorrezkoa izatea, eta bestelako neurri bat, Osakidetzak hartu duena, lehen arretako zama arintzeko, arreta batzuk atzeratzea. Azken erabaki horrekin ez dago bat ere ados Hugo Maior ikerlaria. Goitza gure aldetik ari gara saiatzen transmititzen gizarteari zer da garrantzitsua eskutsatzeko, non da kasun arrisku gehiago kutsatzeko, non gutxigo neurriak hartzen dienean balioan jartzen, ez? Badira zenbait gauza egiten diela eta balio dutela. Baino faltatzen da batzutan pedagogia, ni ustez, instituzionaldetik argi azaltzeko, ez? Erabaki hau hartzen da ikusi dalako hau hemen edo beste nonbaiten, eta horren arabera eta izatea oinarri bat, oinarri epidemiologiko bat, eta adibidez, badakigu gaur egun badago laian lege bat esaten duela kalean distantzezin bada mantendu musukoa erabili behar dela. Orduan, hortaz gain adibidez, derrigortzea, mendian erabiltzea musukoa, inork ez du ulertzen, holako planteamenduak botatzen dinean, ze badakigu birusa mendian ez da airean geratzen, leku itxietan baina leku irekitan dispersatzen da, orduan,
distantziak ezin dienean mantendu, hor argi dago behar dugula musukoa, baina beste lekuetan, ezkenean gero ikusi izan genuniaz, adibidez jendea joten zela tabernetara musukoa kentzea, deskansatzea musukoaz, eta hor kutsatzen ari zela, orduan mezu argi izan behar da, kutsatze gehien barneko lekuetan gertatzen dira, edo distantzia ezin dugunean mantendu gertatzen dira, orduan zure kabuz basoaz hortikan, ez dezu musukorik behar, baina terraza batean oso hurbil egon behar bezala jendearekin, edo distantzia mantenduta bada ere, barneko lekuan aire ez ez dagoen momentuetan, hor dago arriskua ez, eta fokoa eta pedagogia behar da, ze bestela hori ikusten zu jendea, inkluso bere kotxean gidatzen bere kabuz musukoarekin ez, ez gaude komunikatzen gauzak ondo ez, zerbait behar da, benetan transmisioa etetzeko. Ja hori, 7. olatuan gaude, ez da oraingoan bakarrik, aurreko olatu batzutan ere, ete dira zirugiak, ete dira zenbait gauza, eta azkenean ez da COVID-a bakarrik, ze COVID-a kolapsatzen badu sistema, beste gauza guztiei ezaiguile aurre egiten, eta hor gaixotasunak ari dira edatzen, eta hildakoak gertatzen ari dira, arreta behar bezala ez da galako ematen ez, behar den momentuan ez da galako detektatzen gaixotasunak, orduan guzti hori ikusita, gaur egun oraindikan harri berean erortzea, ez da oso bergarria eta jendearentzat nekagarria da, jakitean behar dezula medikura jun, eta igual urtarrila 10 arte ezin dezula medikura jun, eta bitartean zerbait gertatzen bazaizu zer. Orain arte hartutako neurrien aurrean, zientziaren alorretik proposatutako neurri sorta eman ditu Hugo Mayor ikerlariak. Gidari diren instituzioa beharko lukete pixka pentsatu, zer egin daiteke kutsatzeak etetzeko ikasitakoarekin, azkeneko 2 urte hauetan, eta berriro ospitaleak ez kolapsatzeko dagoeneko uste eren badigela ziuko eak daudenak ja COVID-ekin, eta hori jarraitzen badedatzen, egoera arriskutsu batean jarriko ginatekela berriz. Leheno aipatu dugu, behar dela komunikazio argiago eta pedagogikoa, bestetik badakigu aireztapena barneko lekuetan nahitaezkoa dela ez, ziurtatzeko, ez gaudela elkarrekiko arnaz hartzen, badakigu, modu pertsonalean ni ez naiz hori sartuko leku itxi batean FPP2 musuko hori gabe, jendetza badago eta aireztapenik ez badago ez, eta orduan jateko eta elkartzea hobeto da kalean, aukera badago, eguraldia berriro eguzkitsu dela, hotza egin arren, ondo jantzi eta ale eta gauza gehienak kalera mugitu. Eta bitartean, saiatu beharko genuk ere indartzea osasun sistema, alde batetik dago lehen arreta eta ospitalak, eta baino bestetik ere osasun publikoa dela medizina preventiba edo epidemiei aurre egiten dion struktura horiek, gaur egun oso ahul ditugu gurean, oso ahul ez ditugu ikusten ere ikusgarri ez dira, ze hain ahul diren struktura horiek, azkenean beste departamentu batzuk hartze dute haien rola, haien ardura, eta horrekin pandemia bati aurre egitea zaila du gure osasun sistemak. Hortxe Hugo Mayor, Ikerbasgeko ikerlariak emandako gakoak, egoeraren egin duen balorazioa eta azalpenak, eta jarraian egoera ere baloratuko dugu, Izar Castillorekin, eguerdion? Bai, eguerdion. Esan bezala, atzokoan, espero ziren ez, bestelako neurri batzuk, erkidegoen arteko, presidenteen arteko bilera horretan, baina bi dira nabarmentzekoak, ez da, alde batetik eta zalaparta handia sortu duena horixe ez, maskara kanpoaldean derrigorrezkoa izango dela bihartik aurrera, eta bestetik txertaketa indartzen jarraituko dutela. Bai, espero dugu gendu lan izatea, egia da neurria esteko inolako koherentziarik, ze ikusten ari gara zelan kanpoan izatea maskariak ez du aritzen, ez du bez gelditzen birusa. Ekartzen ari duena da azken finean, betiko lez gauzena berbaiten zelan jendea, alde batetik lortzagarria dela neurri hauek esartzea, baina ez neurri potentea jartzea adibidez lehenengo arretaren kudeak eta indartzeko eta txertoa jarri aldira, bai zabaldu egin dela bai adin tarte hori eta txikiak bai
izango direla, eta bestaldetik ikusten ari direla uzian dauzen pertsonak adibidez txerto barik edo txertatutak ez direnak izan, eta neurritart edo adintartea oso luzea edo oso zabala dela, baina badauz neurketak eginda zelan maskarianen erabilera kanpo aldean ez dagoela honek oztopatzen edo geldituten. Nik uste dut neurri honek egingo duela da pasaporte COVID moduen kriminalizazio askoz bortitzagoa izatea, adibidez bakunak edo txertoak jartzen ari ez dabien pertsonen kontra. Gero bestaldetik ikusten dugu nola txertatu alzara, sartu alzara maskaria jarrita kafe baten, sartu egiten zara, jesarri egiten zara, maskaria barik zauz. Osea, badaude hainbat koherentzia non alde batetik, jartzea eta gero bebai esaten da biena, salbuespena jarriko da biela berriro, bale? Salbuespen horiek adibidez, bale, mendian egotea edo oso leku zabaletan egotea edo paseatzen egotea eta metro eta erdiko neurria baldin badago, maskaria barik joan alzarela. Joango gara guztiok metro batekin, etorriko da polizia metro batekin neurtzera ia ni paseatzen nagoela edo hirian nagoela zer nago paseatzen edo erosketak egiten edo zelan kudeatuko dago. Zer nik uste bai da, jendartearen kriminalizazio hutsa, jendeari jartzea bai bestaldetik, bestearen salaketaren ardura edo, azken finean, eta hau gertatu zen lehenengo momentuan. Derrigorrezkoa izan zanean, jendea adibidez, zuri astuten bazitzaizun jartzea maskaria, esan bapatean, ez dakit norbait hiltzen ari da zina moduan. Eta, dago deserosotasun bat, deskonfiantza bat pertsona pertsonarekiko eta igertzen da gure egunerokotasunean. Badirudi zientzialariek eta baita ere herritarrek argi dutela zeintzuk diren edo zeintzuk izan beharko luketen lehentasunak pandemia honetan, ez? Baina bestelako neurri batzuk hartzen ari dira politikoki zeren isla dela uste duzu? Beti moduan, azken finean politikariak egiten ari da biena eta azken finean Eusko Jaurlaritzan dekogun partidoan neoliberala izan da, ezartzen ari duena da, politika neoliberalak. Eta horren ondorioak, ikusten ari gara, Osakidetzako privatizazio brutala ematen ari dela, gero eta aukera gutxiago ematen zaie sanitarioi, eta zer gertatzen da honekin, jendeak ematen duela, ez duela ulertzen, eta azken finean egiten duena da, egiten duena arau hauek, da biztanlegoa jartzea sanitarioen kontra. Eta igertzen ari da, sindikatuetatik, zelatzen ari dabe, zelan areagotu dira, adibidez, talkak edo violentzia sanitarioen kontra. Ze jendeak ez du lertzen. Agendak itxi egin dira eta gainera, esaten egonda salaketa publiko bat Osakidetzako mediku baten aldetik eta horrek berari behintzat zabaldu dutzi agendak, baina zuzoaz eskatutera zitak, ez dauz zitak, dama dauz arratuta eta ez hori bakarrik. Dauzen protokoloak eta azkenengo boladan ikusten ari gara nola edo nor izaten ari ditu positiboak bere ingurunean, protokoloak ez daude ondo finkatuta eta ez daude ondo azaldu da biztanlegoari. Ni gaur adibidez ezin nazen platora joan, ze bi pertsona ditut nire inguruan hori positibo, deitzen dute Osakidetza, ez dozki hartzen, ez dakit PCR egin behar badot, ez dakit antigenoak egin behar baditut, zertatuta baldin banago, dana dago nahaste borraste baten, non jendea horrek ekartzen dutona da, gero eta sentiberago sentitzea, gero eta decepzionau, beldurra dakar hainbat sentimiento oso kutsakorrak direna, eta igertzen da gero, harremanetan, jendea dago, oso krispatuta, ez du emoten aldaketarik oberuntze joango danik, eta
honek gero zenolako eragin izango duen osasun mentalean adibidez. Aipatu dituzu protokolo argiak ez daudela, positiboak emandakoan, baita ere zaintzarekin lotuta arazoak sortzen ari direla, itxialdiak direla eta hartzen ari diren neurriak zalantzan edo kontraesankorrak izan daitezkela, guzti honek adierazi duzun bezala neke pandemikoa are gehiago areagotzea ekartzen ari da, ez? Eta batzuek ere badiote atzokoan hartutako neurri hori, ez, maskararen derrigortasuna kalean, kontrako Bueno, azken finean, dira neurri bat besteak solapatu egiten duela, baina ez daukate esango dunke halako koherentziarik batera datozela. Orduan, adibidez, konfinamentuak gertatzen ari dena da, ardura individualean jartzen ari dela pandemia baten kudeaketa. Horrekin zer gertatzen da, jendea dagoela, nik adibidez, ontxe bertan dago autokonfinatuta. Ez dakit zelan burutu behar dudan, 10 egun horiek zelan burutuko diren, zelan inork ez dago informaziorik emoteko. Zer gertatzen da honekin, hori, zelan jarri aldozu gobernu moduan ardura, individualtasunean. Ez que ez da posible. Zuk zaude izaten irresponsable hutsa, ardura gabakoa izaten ari zara. Zezu jarri behar dituzu, hainbat neurri, metatu egiten direnak, aurrera joateko, eta hau, alik eta gutxien, gizartea pairatu deitela. Eta ez zaude egiten, ze berriro esaten dugu, neurri neoliberal horiek, dakartzatena da, bakarrik ekonomia begiratzea, bakarrik tekinak begiratzea eta bizitza erdigunean ez jartzea. Eta hau da, betiko moduan. Jendeak esaten du, protesta egiten du, Osakidetza dago Eusko Jaurlaritzaren menpe. Gu gero baldin bagoaz boskatzera eta boskatu egiten badugu neoliberala dan partiduak, daukaguna. Eta eurak oso ondo jokatzen dabe, euren jokoa da, neurri neoliberal horiek eta privatizazioran jotzea. Eta ikusten nahi dugu, baina ematen dago jendeak ez duela nahi aldatu eta pentsatu zelan aldatu duen. Ez joango gara ez dakit nora protestatzera Osakidetzaren kontra. Baina ez Osakidetza dago Eusko Jaurlaritzaren menpe. Eta Eusko Jaurlaritzak behar duena da jokatzea ardurarekin, eta ez du egiten. Izar Castillo, hemen utziko dugu gaurko analizia, eskerrik asko gurean izategatik eta horrengo arte. Zuoi, ni esker. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara, solasaldiari bide emateko gaurkoan gurekin izango da Mikel Alvarez. Orain arte. Ikusten duzuenez, Gasteizen da Hamaika Telebista eta aprobetxatu nahi izan dugu Eguberrien atarian gaudela, kale galdeketa bat egiteko, Eguberrien inguruan esan bezala eta COVID-ak izan duen eragina ezagutzeko. Pues mira, yo concretamente me voy a ir al pueblo a pasarlo con mis hermanos, pero nada, somos 3 de familia y vamos a estar los 3 sencillas. Hemen Gasteizen egongo gara, familia, eta umeari dagokionez egun batzuk amaren gurasoen etxean eta beste batzuk nire gurasoen etxean. A ver si podemos juntarnos la familia, que hace tiempo que no nos juntamos. Yo personalmente me he hecho a la idea de que es algo con lo que tenemos que aprender a convivir. Y por tanto, medidas de seguridad y esto y tal, pero que hay que convivir y que la vida la tenemos que seguir igual. Egon dira gustatu zaizkigu egoerak. Egun batean adibidez gaixorik zegoen umea, eraman nahi genuen ambulategira eta esan ziguten mukiak eta holan bazegoen agian hobeto kontsulta telefonikoa. La atención primaria deja bastante que desear. No por los profesionales que están a tope, pero a mí esto de las consultas por teléfono me parece increíble. Tengo tos y para auscultarme como me lo hacen por teléfono. Presioen igoera egonda, zertxo nabaritu eginda presioen igoera. En casa hemos notado obviamente la subida de la luz, la del gas, principalmente. Lo demás no nos han subido ni alquileres ni nada más.
Eta egunero lege, solasaldiari atea irekiko diogu, eta erraterako gaurkoan gurekin dugu Mikel Alvarez, eguerdion. Eguerdion. Lehenik eta behin hasiko gara gure eskuk, aurreko larumatean plazaratu zuen adierazpen horren gainean hitz egiten, Arantzazuko adierazpen horren gainean, zuzen, erabakitzeko prozesu bat adosteko beharra agertu zuen gure eskuk, Arantzazuko santutegian bertan egindako agerraldi batean, gainera esan beharra dago 100 euskal herritarren atxikimendua jaso zutela, eta, eskatzen dutena da, batez ere, lege bilakatzeko, ez? Erabakitzeko eskubide hori. Atzokoan izan genuen gurean Josu Etxaburu, gure eskuko bozeramagilea, eta horrela azaldu zigun. Nik esango nuke alde batetik baduela indargune handi bat, eta da Euskal Herri osoari begirako deialdi bada. Bigarrena da, deialdi honek jaso duen babes zabal eta anitza nik uste azpimarragarria dela, baita ere. Eta gero, baita ere, seguruenik elkarrizketan zehar jardungo dugu hortaz, baina elementu edo esparru diferenteetako eragileei deia egiten diela. Alde batetik, argi dago, gure esku ezagutzen duenak 2013-tik honantza, estatus politikoaren erabakitzearen aldeko herri ekimena garela, eta horretan gure ordezkari politiko idei bat egin zaie, beste alde batetik gizarte eragile guztiei, eta nola ez, gurea dan beste elementu bat, eta da, herritarroi. Etxaburuk azaltzen zuen baita ere besteak beste, hitzetatik ekintzetara pasatzeko unea heldu dela ez, eta horregatik egin zutela adierazpen hori. Nola baloratzen duzuzuk? Nik uste badela beste ekimen bat edo beste saiakera bat herri honetan behintzat maila sozialean burujabetzaren eta autodeterminazioen aldarria berriro ere agendan jartzeko. Esango nuke gaudela aldebiko errealitate batean. Alde batetik eta inkestek eta datuek hori diote burujabetzaren aldarria lausotzen edo apaltzen ari da, naiz eta azkeneko aldi honetan horrelako errepunte bat izan duen. Eta hori ziurazki esango nuke bi faktorengatik izan daiteke. Alde batetik pandemiak bestelako lehentasun batzuk utzi dituelako mahai gainean, eta hala ere burujabetza faltaren abaritu dugu pandemian kudaketan, baina egia da beste gai batzuk markatzen dutela momentu honetan eztabaida politikoa. Eta gero beste alde batetik ere, nik uste dut esparru sozialean eragin nabarmena daukala momentu honetan alderdi abertzalen estrategiak pasatzen direla Madridetik. Eta horrek ere nolabait tentsio sozial hori baretu dezake. Eta gure esku dagok mahai gainean jarri nahi duena berriro ere, esango nuke hori dela, ez? Pultsu sozialaren indartzea eta berriro ere referentzia kolektiboak mahai gainean jartzea. Hori litzateke afera bat edo elementu bat. Eta bigarren elementua litzateke nik uste dut testuinguru politikoan gertatzen dena edo gertatu daitekena, eta da inoiz baino baldintza hobeak egon daitezkeela horrelako eztabaida bati bide emateko. Bai behintzat EAE mailan dugun mapa politikoa ikusita, non bi alderdi abertzaleak badaukaten gehiengoa eta bai hurrengo hauteskundeetan eta sonde ezberdinetan are eta gehiengo handiago ematen dieten. Eta gero beste alde batetik ikusi dezakegu nola Madriden, behintzat teorikoki kongresuan badagoen nolabaiteko indar korrelazio bat horrelako eztabaidak irekitzea baimentzen duena. Eta batez ere eta ikusiko dugu 2023ko hauteskunde orokorretatik atera daiteken mapa politikoak ere ea nolako eztabaidak bermatzen dituen edo ahalbidetzen dituen. Eta beste herrialde batzuetan ere horrelako bideak zabaltzen ari dira edo indartzen, ez? Estaturik gabeko nazioei dagokionean, hortxe dugu gertu Katalunia, baita ere Europa mailan Eskozia referenduma bilatzen ari direla, baita ere, dirudi aldi berean, denbora berean, hainbat herrialde desberdinek bide berdinean ari direla lan egiten. Bai, horre ere bi errealitate daude, ez? Alde batetik Espainiar estatuan gertatzen ari dena, eta egia da Kataluniako inpas batean sartuta dagoela momentu honetan, ez? Eztabaidaren maila edo apur bat horretan gertatzen ari den horretan, apur bat inpas momentu batean dagoela, baina egia da ere, burujabetza edo independentzia aldarririk ez duten lurraldek ere estatu espainiarrean indartzen ari direla eta horrelako nolabaiteko fragmentazio bat gertatzen ari dela gobernantza ereduan edo orain arte ezagutu dugun alderdi sisteman eta sistema politikoan. Horra aipatzeko litzateke, Katalunia, Euskal Herria eta Galiziatik haratago, Espainia bazia da ituriko eremu horietan gertatzen ari dena, bai Teruelen, Sorian eta bestelako leku batzuetan. Honek esan nahi independentziaren aldarria indartuko dela? Ez, baina bai esan nahi duela, estatuan agian bestelako eztabaida batzuk ireki daitezkela.
Hori Espainiar estatuan eta Europan ere ikusi ezakegu nola Eskozian, ez? Naiz eta Boris Johnsonek esan zuen dagoeneko ez zegoela alde, Eskozian saiatzen ari diren nolabaiteko referendum berri bat plazaratzen. Eta gainera, ikusten badugu apur bat, testuinguru geopolitikoa ere, ezegonkortasun nabariak daude momentu honetan Europar Batasunaren inguruko etorkizunean. Eta ezegonkortasun horiek esango nuke aukerak ireki ditzakeela independentziaren aldarria, burujabetza prozesuak eta bestelakoak irekitzeko. De hecho, orain dela 2-3 aste egon ziren 2 iritzi artikulu, bat Pablo Iglesiasena eta beste bat Mario Zubiagarena horretaz eztabaidatzen egon zirenak eta Mario Zubiagak horrela zioen, ez? Nolabait kaosa dagoen momentuetan, batez ere nazioarteko esparruan, burujabetza aldarriak eta bestelako aliantzak bilatzeko aukerak irekitzen direla, eta uste dut testuinguru horretan gaudela, behintzat Europa mailan, ze Europak ez du oso argi nora jo nahi duen Txina eta Estatu Batuen arteko disputa honetan. Beraz, testuinguru honetan ere esan daiteke burujabetzaren aldarri hori edo erabakitzeko eskubidearen aldarri hori naziogintzatik haratago doala, ez? Guztiz, naziogintzatik haratago eta gainera nolabait unean uneko olatuak aprobetxatu beharko litzatekeela horrelako burujabetza prozesuak martxan jartzeko edo behintzat nazioarteko aliatuak bilatzeko. Nazio Batuen erakundean eta Europar Batasunen horrelako eztabaidai bide ematen zaie edo aldeko jarrera erakusten zaie bi faktorengatik, alde batetik geopolitikoki horrelako meni delako, eta hori ikusi genuen adibidez Kosovoko eredua, non ez, bloke atlantista alde jarri zen hori alde batetik, baina beste alde batetik ere horrelako eztabaidai bide ematen zaie ikusten denean horrelako prozesu txiki askok prozesu oso bat osatu dezaketela edo horrelako olatu zabalago bat osatu dezaketela. Eta uste dut momentu honetan hori gertatu daitekela. Adibidez, Frantziako kolonia izandako hainbat herrialdeetan ere hori gertatzen ari da. Eta horrek ere bideak ireki ditzake. Eta horrek ere epe ertainean tablero geopolitiko hori nolabait aldatzera ekarri dezake, ez, egoerak? Bai, eta hor ikusi beharko da ere Europar Batasunak bere buruaz duen kontzepzioa eta Europar Batasunak urrengo 20-30 urterako duen estrategiaz. Baina ez bakarrik kanpora begira, baizik eta gobernantza ereduari begira. Hor jarri ziren martxan orain dela urte batzuk euroerregioen proiektuak eta ez estatuak ez alde batera uzteko, baina bai estatuetatik haratago doazen gobernantza sistemak. Eta horre ere ikusi beharko da. De hecho, orain gogoratzen naiz, Kataluniako prozesuarekin eta Katalunian gertatuako errepresioarekin, Europako Kontseiluak, ez dela Europar Batasunaren berdina, baina bai Europako Kontseiluak salatu zituela horrelako jarrerak eta Espainiar Estatuaren ekimena eta errepresioa orduan. Daude nolabaiteko arrakalak Europan ere horrelako prozesuei bide emateko. Beraz, eztabaidatzeko, eztabaida hauek irekitzeko momentua eta unea dela iritzi duzu. Hala ere, oztopoak egon badira, batez ere Espainiar Estatuaren marku horretan, ez? Ikusi genuen zer gertatu zen Katalunian erreferenduma egin zutenean, zenolako erantzuna izan zuten, beste testuinguru bat da, gure eskuk planteatzen duena, ez? Baina bidea luzea izango da. Bai, eta hemen uste dut aktore garrantzitsuena estatuan bederen badela SOE, ez? Eta SOEren jarrera apur bat polarizazio politiko honetan. Alde batetik badago erreakzioaren blokea, non PP eta Vox apur bat kokatzen diren, baina baita ere estatuko botere judizial mediatiko ezberdinak, eta beste alde batetik badago nolabait estatuaren beste kontzepzio bat, edo Espainiar estatuaren bestelako imaginari bat izan dezaketen alderdi politikoak, eta SOE nolabait bloke batean egon daiteke momentu honetan, baina erdian kokatzen da, eta apur bat hor modu ez egonkorrean kokatzen ari da. Eta kontuan izan behar dugu ere, Espainiar estatuko hauteskundeak 2021an direla, baina ahots batzuk dagoeneko diote, eta Pablo Iglesiasek aurrekoan tertulia baten hori bota zuen, 2022ako bukaerako apur bat hilabete horietara aurratu daitezkela. Orduan ikusi beharko da, eta esango nuke afera honetarako garrantzizkoa dela, funtsezkoa dela, 2022ko estatuko mapa politikoa, eta gainera estatuko beste imaginari baten alde dauden alderdiek edo indarrek daukaten estrategia bateratua. Ze ez da berdina alderdi horiek batera negoziatzea edo nolabaiteko programa minimo bat osatzea, edo alderdi horiek banan estatuarekin edo SOErekin negoziatzea. Hor polo bat sortzen bada eta bestelako indarko relazio batzuk sortzen badira, minimo programa politiko batzuen azpian, aukerak ireki daitezke, baina horretarako ere aurrera osatzera bueltatuz,
pultsu soziala indartu behar da, eta gure esku dagoren ekimena apur bat hortik doagoela esango nuke. Ikusiko dugu zertan gelditzen den, gertutik jarraituko dugu gure eskuren adierazpen hau eta eskari hau, eta ikusiko dugu zertan gelditzen den, gaiz aldatuko dugu, eta gurean jarraituko dugu, hain zuzen, aste hauetan zehar ere ikamikak sortu dituen gai bati heltzeko, horixe da hezkuntza hitzarmena, eta hezkuntza hitzarmenaren baitan hizkuntzak ez nolako papera jokatu beharko lukeen. Duela aste batzuk, Euskalgintzaren Kontseiluak hezkuntzako bestelako agente zabalekin itun bat edo adostasun bat lortu zuen, azken finean esan dezakegu murgiltze eredua eratzeko, hezkuntza ereduan orokorrean, eta oraindik ere piztuta jarraitzen du honen gaineko eztabaida. Entzungo dugu atzokoan legebiltzarrean hainbat ordezkari politikok esandakoak. Orain arte izan dugun bake linguistikoa hautsi ez dadin, posible ez dena da, D eredua izan dena eratzea modu orokorrean guztientzat. Iruditzen zait, bazaretela nor, hezkuntza hitzarmen honetan heldu beharko genituzken adostasunak nondik nora joan beharko luketen azaltzerako orduan. Gure partetik guztia jarriko dugu euskara ardatz izan behar duen hezkuntza sistema bat garatzeko. Zitan dagoena ez dela hizkuntza eredua hezkuntzan. Mahai gainean daukagu erronka bat, eta da 40 urte zibilbide bat egin ondoren gaur egungo puntura iritsi den hezkuntzari nola ematen diogun proiekzioa datozen urtetarako. Hezkuntzarena oso garrantzitsua da, baina hemen oso kontu potoloak daude, eta ez dakit ondo ari garen ikuspuntu batzuetatik foko guzia hizkuntzarenean jartzen dugunean, edo ikaskuntza sareen titularidadean jartzen dugunean. Ikusten duzu, orotariko iritziak gai honen gainean, ez dakit nondik hasi nahi duzun, Mikel? Esan nuke hezkuntzaren hitzarmenean, hezkuntzaren inguruko balizko akordio horretan, badibidu dela nahiko aurreratu dagoela, ikusita aurrekontuak ez, apur bat gainera gaur onartu direla Bildu eta EAJaren partetik. Hezkuntzaren akordio horretan bi gai funtsezko daude. Alde batetik hizkuntzaren edo murgiltze ereduaren inguruko eztabaida, eta hor plantatzen ari da eragile batzuen partetik aurrera pausu bat ematea murgiltze eredu horretan, hori bat. Eta bigarrena litzateke klase auzia edo segregazioarekin eta migrazioaren fenomenoarekin gorpuzten den auzia. Eta hor ere begi asko daude jarrita, eta batez ere ikastolak, eredu publikoa eta eredu publikoaren arteko konglomeratu horretan. Baina berriro ere hizkuntzaren apur bat aferari eutsiz esango nuke onartu dela eta ikerketako badudela euskalduntzen duen eredu bakarra nolabait murgiltze eredua dela. Badago legedian nolabaiteko onarpen bat esaten duena, herri honetako pertsona guztiek bi hizkuntzak erabiltzeko eskubidea izan behar dutela. Eta eskubide hori bermatzeko forma bakarra momentu honetan eta esango nuke gainera gatazkarik sortu gabe peluzera begira hezkuntzaren berdefinizio badela eta hezkuntza sarearen eta sistemaren nolabaiteko berkonposizio bat murgiltze eredua txertatuz. Eta lehen esaten genuen, estatuan nolabait badaudela bi bloke eta hezkuntzak ez dio alde egiten honi. Hezkuntza bada nolabait ere bataia politikoaren bestelako katebegi edo elementu bat. Eta hemen bi errealitate ere ikusi ditzakegu, erreakzioaren blokea jokatzen ari da, batez ere botere judizialaren partetik murgiltze ereduaren aurka, eta Kataluniako sententziarekin ikusi genuen hori. Baina beste alde batetik ere, badago estaturik gabeko nazioetatik aldarrikapen bat, hizkuntza ofizial horiek, lurralde horietan hizkuntza ofizial horiek apur bat indartzeko. Baina ez hori bakarrik, baizik eta beste eremu batzuetan ere, estaturik gabeko nazioetatik haratago, Asturiasen kasu, ikusi dezakegu nola dagoen berriro ere hizkuntza gutxituen edo hizkuntza gutxitu horien aldarri irmo bat, apur bat hezkuntza sisteman txertatzeko eta sozialki ere erabiliak izateko. Atzokoan eta entzun berri ditugun adierazpenekin lotuta, Alberto López EHUko zuzenbide katedradunak zioen bake linguistikoa omen dagoela gaur egun, eta D eredua nolabait eratzeak hori ezabatuko lukeela, bake linguistiko hori, ez?
Nik bake linguistikoa baino estankazio linguistikoa esango nuke edo, ez, apur bat baretasun linguistikoa. Claro, bake linguistikoa dago, linguistikoa da hizkuntza baten azpiratze prozesua eman delako eta hizkuntza bat bestearen azpitik dagoelako. Dilosi egoera batean ez badira neurri zuzentzaileak hartzen hizkuntza azpiratuak, hizkuntza nagusiak dituen eskubide berdinak izateko eta jarduteko aukera berdinak izateko, bake linguistikoa existituko da, beti ere azpiratua dagoen hizkuntza azpiratua egoten jarraitzen badu. Eta lehen esan dudana, badaude afera batzuk agian konfliktiboak izan daitezkenak herri honetan, ze epe oso motzera txertatzen dira hizkuntzarekin lotuta, ez dakit opeak izan daitezkenak edo bestelako eztabaida batzuk, baina hezkuntzak uste dut parada ematen duela eta aukera ematen duela epe luzerako estrategiak diseinatzeko. Azkenean, ez, pertsona batek bere ikasketa prozesutik adin nagusi arte badauka nolabaiteko ibilbide bat eta transizio fase bat hizkuntza bat ikasteko. Eta hezkuntza da zuzen ere, uste dut, eremurik baliogarriena edo esanguratsuena edo proposena bestelako hizkuntza politika publiko batzuk abiarazteko. Hemendik aurrera hasiko da Eusko Legebiltzarrean hizkuntzaren itunaren gaineko eztabaida, ez, abiatuko da datorren urtetik aurrera, zer espero da, korapiloa egon badago, ez, esan duzun bezala. Korapiloa batez ere bi zentzutan daude, esan dudan bezala, hizkuntzaren auzian eta segregazioaren auzian. Eta badirudi, badagoela nolabaiteko aurre akordio bat, EH Bildu eta EJaren aldetik, badaudela gauzak nahiko aurreratuak, EJ eta PSen aldetik, biek osatzen dutelako gobernua. Baina ikusi beharko da ere, bestelako eragileak ere nola posizionatzen diren, bai eremu sindikalean, baita ere bestelako eragileen aldetik, hezkuntza publikoaren aldeko eragileen aldetik eta bestelako eragileen aldetik. Eta esango nuke, agian EJ eta EH Bilduren arteko akordio hori epe motzean baliagarria izan daitekeela edo behintzat kontsonantzia badagoela bi posizio horien artean, eta bada baldintza batzuk ezarriz finantzaketa publikoa bermatzea eta baldintza horiek egiten dira referentzia zuzen ere, ez, auzi linguistikoari eta segregazioari. Baina esango nuke ere oso gutxi hitz egiten ari dela epe luzera begirako proposamenetaz edo inkluso epertainera begirako proposamenetaz. Eta uste dut hor titulartasuna eta publikotasuna mahai gainean jarri behar direla, ze momentu honetan hezkuntza publiko eta sistema publikoa da apur bat eskubide guztiak bermatzen dituena pertsona eta langile guztiei. Eta kontuan hartu behar dugu, hezkuntza bere esparruan badela gizarte honek sortzen dituen ezberdintasunak zuzentzeko elementu bat edo esparru bat. Orduan, hezkuntzan benetan ez badira politika progresistak aurrerakoiak eta publikoak egiten, nekazaratu dezakegu sistema osoan edo sozialki gertatzen diren desajusteak edo desberdintasunak. Ikusiko dugu zertan gelditzen den hezkuntzaren berri bere hitzarmen hau baita ere. Mikel Alvarez, mila esker analisi hau egiteagatik eta gurean izateagatik. Eta hause izan da dena urte honetan, datorren urtean itzuliko gara magazinarekin ere, urtarriaren lehenengo astean hain zuzen, eta hemen zeitzango zaituztegu jarraian tarte bat, eta eguneko albiste nagusia Carolina Suárez lankidaren eskutik. Ondo izan. Ez Olentzerori eta ez Mari Domingiri, ez erregei, ez eta Papa Noeli ere. Aurtengo gabonetan eskatu zure desioa Euskalteli. Euskaltelen bezeroentzat bakarrik Kopo Fainek izirulite bosge, hilean 15 € soilik ordainduta. Eskuratu den deta